Amasi segundo Kaikuke Castrori. Hau buelta eta nora joan diren ontziak, Nora bidea. Ze renta, ze abantalla Kaiku, ze erakustaldia. Ahí va minuto largo. Angel Mario Rodríguez duela 3 urte. Hasi zen utxetik arraunean etxeko mutila. Behitu zer ezaten duen Asier Zurinagak. Nik uste isildu egingo garela eta azken metro hauek haiekin egingo ditugula Zurinagaren mutilekin. Javi, un minuto. Atrás, Andrés. ¡Ay! Mágico, Pérez, apa, Benito, me cago en Dios. Benito, ¿qué es esto, Benito? Ahí va atrás. Ahí va, ¡no! ¡Ah! 30 paradas. 30, Iker, 30. Aguanta, Antoa. ¡No! Acaba, vamos. Iker, que nos coge. Hortxe dira, Kaikutarra. Pedro Maria Bando ditu dugu, Kaikutarren ordezkaria. Eta nere mikrokasko ere utzi dio, berak sentitzeko hor barruko emozioa. 16 segundo, Kaikuke Castrori, ikaragarria gaurko erakustaldia. San Pedro 26ra, Hondarribi 32ra, begira denbora. Hortxe, amaitu dute, 19-23, ara, urte askotan marka itzandakoa, 19-23, Kaikurena da garaipena, bikaina izan da, zoragarria, historikoa, Kaikuren garaipena, Castro orantxe bigarren, 17 segundora, atzetik San Pedro eta Hondarribi, San Pedrorentzat gaurko, orezko txanda honetan 3. postua, eta 4. tokia Hondarribirentzat, desente sufrituta gaur Hondarribi, lehen kale horretatik orantxe heldu dira Hondarribiarrak. Pedro Maria Bando, Kaikuren delegatua, sorionak, eta begira ze bezarka da, Asier Zurinaga erabate unkiturik da, eta momentu benetan polita garrantzitsua, Jose Luis Korta bere mutilak bezarkatzen, hori garaipena, Jose Luis Kortarentzat 15 garaipena da Donostian, batzuen zator lehenengoa da, eta negar malkotan ditugu, Jon Salsamendi. Bai, beti emozionantia baldin bada, zazpi debutari eta irabazi gabeko gindiadanak, beak bakarrik bakoitza dakizela nindu noain arte, zenba kostatu zaion une hau bizitzeko posibilitatea izatea, eta normala da, horre gauz asko esplotatzea olako egun baten, eta emozioa gaur nearre hobentzat emozionatzestanak normalen bilotzik ez dakalako izatea, eta hori arraun mundun uste tino horreztala bilotzik gabekua.